Nahi duzuna bakarrain. Bai, esaldi potentia. Oso Interesgarria. potentia. Bai, hau, aipatzen izun, hola ikastaruketa matekun, barrulanin eta hasten denin, normalki personan dilema edo sortzen dena da, jo, bestik hau nahi dute nik hau ikian nahi dute bestik, eta nik beste urain nahi dute, holako gerra sortzen da. Orduan, nik planteatzen duten hasieran, bitu, zuk parrenin naizuna bakarrein, eta beste guztia porkulo hartze biali. Aurreneko gauza hoi. Hoi beste era batea esan biodeskodifikazion, ¿por qué no te mueres? Osea, hil, jendia igual ez dakit alako gaitz potente horako bat indola, jameiko eman jote, esan haute 2 hilabeteko bizitza dutela. 2 hilabete bakarrazu? Pues zertik etza ja hiltzen. Ta hil ze suposatzen da hil horrekin. Zure familia edo zure ingurua aztu, desagertu, telefonoa itzali, osea, desagertu. Ze ingurun dakazun horrek neurri handi batean, ez duzaten familia kakatuko zatiunik. Mino, zuk ingurun dakazun horrek zui sinistarazi dizu zehoze, zuk sinistuzu zehoze, eta zoi zazue burua matxakatzen neurri batean. Horren ze planteatzen da? Osea, behar dute zertik etzaia hiltzen, total, hemen dibila hil berrazu zertik etzaia hiltzen. Probatu hil, moztu telefonoa, moztu kontakto guzia eta bakar gian, gaitzai buelta ematen da. Gaitzai buelta ematen da, zertikan, pues zurek eguneroko kakatik atetzen zalako. Ez du zanei familia txarra denin, gaipatu familia eta ingurua, ez du zanei ingurukuk gaiztua denin, ez? Bakarra zuri ez dizu honik egiten inguru horrek. Orduan, atera hortik, atera, nola atetan da, moztuta. Ikastarotan da ze gertatzen da, jendin lehenengo, dudoi, jo, bino, nik egiten baut, esan dizut, beste guztia porkulo hartza bialtzeko, zer nahi zu esatia, hola, euskeraz? Bopatik hartza biali denak, eta zuk nahizuna bakarra eta ez bazui nahi ezin. Hoi da lehenengo maila, lehenengo pausua, bino, ze gertatzen da, persona askotan hortan bakarra galditza dela, eta hoi ez da interesantia. Zezun nahizuna bakarra iten bazu, zu zen neurri arte zaude prestatua, persona etiko, koherente, zuzena, maitagarria, zen neurri arte zaude prestatua. Zen neurri arte gaude prestatu. Aurren nahi merkozu, nahizun bakarra iten saiatu, mino zure burua lasaitu, zure burua matiatu, zure burua kontu neuki, gauza pila, osea, lanketa pila bat hor barruan. Zer da gertatzen dena, netzat interesgarria da, ondorengo pausora iritsi alizatia. Zein da ondorengo pausora, eta hau da benetan importantia. Eta denantzatona, da, eozer gauza ikentzula, edo eozer gauza ikia tokatzen zaizulare, zuk nahi bazenuke bezalain. Edo zer gauza tokatzen zaizula, edo zer gauza ikia tokatzen zaizulare, zuk benetan desio bazenuke bezalain, eta hola, gizarte hau ja aldatu da. Bino, ez alga egoistak bilakatuko, beti nahi dugun egiten guk. Gainontzeko eta ze pentsatu beharko dugu pixka bat, ez? Bueno, lehenengo fase hortan bai gertatzen dela, egoismo puntu nazkarri gertatzen da, batez ebestintzat. Jode, tipone beburuan bakarra pentsatzeik, bai, bino, kontu neukitzen baldin badugu, person horre beburuan bakarra pentsatzeu, bino, bere burua maitasunez bete asmoz badabil, eta inorrei kalte iteko asmo baldin badabil, ze gertatzen da, personoi maitasunez, gozotasunez, gauza atseginez betetzen digu. Persona maitagarria bihurtzen da, persona horrek ematen pauso bakotxean maitasuna beste ez du izladatzen. Beste era batea santa, basua erdi beti erdi utxa, hemen ez. Hemen basua daude utxak, edo kakaz betia normalki. Hoi ustu, raka ustu, eta hasi egoista nazkarria izaten, zu nahizuna bakarrain, era bat goraino maitasunez bete arte, zu, bai, egila da ni neutena bakarra jautela. Mino, guan, hain ongi nozela ni, guan kontuneko ikotiu bestik, eta ordu ni jogona, beste toki batea, eta zeingo nere basoa pixkat inklinatuko, eta zeateko da, maitasuna bakarra bado barruan, zeateko da ne basotik. Maitasuna, humore ona, gustu egotia, konpartitu naia. Bitartin, gure gizarte zoragarri, sistema zoragarri hontan, gu erabate hoten gala, bestin nahi duten oiten, edo gure ustez besti gu handik espero duten oin nahin, gure basoa joten da ustutzen ze guk nahi dugunez goiten. Iten dugu gure ustez besti gu handik espero dutena. Gure basoa joten lehortzen eta hautsez betetzen, eta gu hainga umore ona, hainga uste ez da gizek kristo pentsatzen dugun, gu alare joten ga, lasai ni landuko zatiut. Eta bestik seguru pentsatzeula, ala, seizazu hemendik kakaitia zu herria zaude, tio, ez torri honea, herria zaude, utzi pakin. Seizazu hortik izan egoistan azkarria bete zue basoa, maitasun ez da ordun torri. Eta inbidilare sortaraziko igual, ez? Ikaragarria. Bueno, inbirila sortzen baldin badu, zure egoera horrek, zeinei sortu jo inbirila zuri? Ez.
bestiari. Bestiri, ikasketan ondo, beste persona horrengan. Oan, zuk ikusi bazu beste horrengan inbirila sortzen zula, zure realidadin ikusi zu inbirila. Ordunak ilan zuk inbirila ez dakazu erabagain ditu bat, zure realidadin baldin badu, nahi zuk ez bizi, zure inbiri hoi ez bizi, hor bigarren ispilloa zuk epaitzen zuna ere ikusten zula. Garai batin itzen genuen ispillotaz, lehenengo ispilloa zen nere egoera bea ikusteut, hoi famili bazkaitan eta asko ikusten da, oiar jokoik, ez? Nik dut arrazoi, ez, nik dutela. Hoi da lehenengo ispilloa, zure egoera bea ikusten da hor. Bigarrena da, egoera hoi ikusten nahi den persona, gertan zaiona, beak agian bere arrazoia eukitzeko berroi ez du gain ditu bat, horren ikusten du bestengan, arrazoia eukitzeko berra, minio, zu eiza ikusten, orduan zu bigarren ispilloa ikusten eiza. Eta hor gehiago den ispillu gehiago. Eta pertsona batek lanketa bat ina baldin badaka, minio, bere inguruko guztiak, ez badute, justo pertsona horren inguruko guztia baldin badaude lainotuak, ez badute jarraitzen, pertsona hoire zoriontsu izan dezake? Persona zoriontsu izateko ez du inporta zein inguru duen, ez du inporta zer da personan barruko egoera. Oan, gure ingurua aldin bada berdia, gu aldatzen ganin, gure inguru guztia aldatzen da. Hasteko lagunak aldatzen joten ga. Bino ez da selekzio natural bat, zure frekuentzia aldatu da, eta zure lagunak aldatu india. Betiko lagunak edo urrutiratu iten dira, eta beste batzuk azaltzen dira. Orduan, esan diteke neurri batin, zu bihurtzen za, kandela pistea bezala da, gela ilun batin kandela pisten denin, gelan argitasuna nabari da. Gela guztia ez da atope jartzen, ez hortako berko txuzu dauden hogei kandelak pistea igual. Bino, bat bestikin, eragina dula, bate bestikan eragina hau. Bota, alazne, venga. Ez. Ja gaur azkeneko saio dela, atope. Ez, esaldi azkenin polita dela, ez? Eta beti pentsatzen dula egoistegiak izango bala, baina azkenin hala dela, ez? Azkenin norbea izan berdula zorion gai. Ba, bitu, jarri igual kaso konkretua ba, ezagit, imaginatu, guala, ja, ezagit, 70 urte ja indugu bizitzan inberganuna, baina, gure lagun guztia joten dia, Irunen adibida, zentro de dia oitako batea, eguneko zentro oitako batea, eta guk ez dugu aguantatzen toki itxi batin, da nahi dugu bulego batin, eta nahi dugu mendira joan. Baina gure lagun guztia eguneko zentro oitako batea joten dia. Eta joder, la ostra, 70 urtetan etzik pakin utziko zorion ditxosozko horrek. Ba ez, zein da, persona hoi baldin bada egoista, jongo da, jarko jot izena, Ander izena jarko jo persona horrei. Egoista baldin bada, jongo da mendira, ikaragarrik ustengoa, eta arratsaldez agian jongo da mus partia jokatzea, zentro horta, ordu erdi bat, behan launak esan gote, me cabe sos, pozi biziaz beti, arraio jendu, zertzeu, droga berezima, biagra goitako bat, dena pozikan, zein du Ander horrek, egoista nazkarri hot izan bere, zentzu hortan, beak benetan zein nahi du, mendira joan, pues joan, eta gaine egunero, egual ditxarra ez du importa, ni mendira joan nahi dut, joan, eta familia guzia, katarra bat guztu, ez dakize, oztu ingozta, eta mina hartzen bazu, ez du importa, egoista nazkarria, behan nahi du nabakarra inta, mendira joan, eta katarra harrapatzen mau, igual du, mine guztua, ez du ulkengoa, mine guztua, aldatu iten da dena, mine, hau da lehenengo fasia, bigarren fasia da, eozer gauza ikia tokatzen zaizula ere, zegu gizarteko animaliaga, taldeko animaliaga, ez da bakartiak, batzutan ala dirudi, ez gizakila da, taldeko aberia. Orduan beti tokatuko zaizu, zehoze inberra, agian momentu hortan etzuna nahi zure guztoko izan. Orduan, pasa bigarren fasea, eozer gauza ikia tokatzen zaizulare, zure bizitzako azkeneko gauza bali bezala eta hola, disfrutatuko zu baita kale erdian kakaikene, zer gauzakin. Oain arteko entzundako esalietan, gero nahu gustatu nau, ni esaldi horrekin helituko nintzen, nahizuna bakarrikin, esaldi horrekin, baina iritzen maizu, beste esaldi bat, irakurriko dugu, eta jartzen du, txarra eta ona, existitzen dila, eta mundu honetan daudela. Eta gero azkenik gaina interpretazio kontua da, gure gizarte honetan txarra gauza da eta ona beste bat, eta jotentza Asiako beste gizarte bat, eta agian ez da gauza, agian bile txarra dia, edo agian bileko nadia. Zer da, nik barruko lanketatik ateko nukena, netzat interesgarria da, ispiluk kontu neukitzen bat jugu, ispiluk zan edu nik nire realidadin ikusten dudan hori ni naiz,
hoi da izpilua, dena ona da ikasteko aukera. Ikusten bau, nire realien persona zoragarri pila daudela, segi hola, ze hoi erakartzen egina. Ikusten baut, kapullo pila bat daudela, pues agian jaba da denbora, haietu da garaia, buelta mateko. Horren, persona zoragarriak on bezala hartzen junak, eta persona kapullo denak txar bezala hartzen zunak, pues batetik agian ikasineko, bezetik ez, ez dakit, ispilu bezala kusteunak. Ikusten bau, persona desagradable pila daudela ingurun, netzat garbido, edo zu desagradable baza, edo zuketzu onartu desagradable izatiare gizakian eskubidea dela, zete batzutan nekatu gaude eta pazintzi gutxi ukitzen dugu, dena zer gaude, saltok eta pozik, zu izan zaitezke zoriontxua eta aserre hon, bai ze gauza, esken batu zoriontxua dela, txokolate tableta bat ezin dena moitu, nola, bitu. Aserre bizitzakin o aserre zurekin, zu normalki aserre zukin zaude, beste horrekin du horren aurrin etzulako zure ustez eman bertzen erantzun eman, naiz erantzun eman, bestik ez dulako reakzionatu zuen izun bezala, normalki zure barruko kontu dia. Bitu, alazne, momentu batin, begiak itxita, Ni ez dakit begiak itxik. Gaina entzule guzia sinistuko dute begiak itxik utzula. Beti izten jut. Bitu, galdetuzkio, alazne, ongi zaude, 0-tik 10 zenbat intzaude ongi. Ta, zu, eraba leiala baza zure barruakin, eraba leiala, holako zeu zer da, jartzaun 7 ingurun zaudela. Vale? 7 ingurun zaude. 7,1, 7,4, 6,9, 7,9, 7,5, 7,6, hola da. Hori da zure egoera emozionala hori da, ez da, lainoa bezala, iparra eta egoa nola burrunka nahitzen dila. Hoi hartzunen pasten zen gara bat, ez da, pasatzen den. Haien iparra sartzen da eta egua bialiteu, eta iparra sartzen da eta hor, lainua bera, aurrea, honea hola da bilen ontan. Hoi dago egoera emozionala, guola biziga izakiak. Ni zorion txunak, zorion txoia, bale, 10 dezimaletan, venga, zenbat jaz zorion txota digu, gora, bera, osea, 7 horren ingurun, adibide hontan, gora, bera, orduan, zu zorion txu, noski izan zaitezke eta aserre hon, bai? Ez zu onartzen, ez bazu onartzen aserretu zaitun detaietxe horrek zure zoriona ondatzia, zu zoriontsuza, bina aserre zaude. Bai? Pues hoi, kurasoi askotan gertatzen zaigu. Zu post-postikan zaude, gustua, ze hongin ozen, eta semia kate bat egin torri da. Eta katea da bere barrabila hondik egin gatikan. Zuko onartzen bazu suspenso horrek edo kate horrek zu jatia, lortu dezake, suspenso horrek ez du ezerrin, zuk matxakatu zure burua suspenso horrekin. Hoi daukera bat, eta bestia da, nesemik suspenditu du, ni saiatuko alduten guzian launtzen, beha ikustarazten, beha matxatu asentitu daiela, onartua dela, nahi suspenditu, la gauza, emozionalki ekilibrioa mantentzen, bino saiatuko baitare, animatzen, aprobatzea. Bai, bino zorion txusegita.